dut sinistu Europan bigarren indetenik segan, ze Europako txapelketan segarik hobenan kontra lehiatzea eta bigarren postua ezin nezaken hobeik eskatu. Ala Itzima Zernialdeko segalari ustekabean harrapatu zuen lortutako bigarren postuak eta poza sekulakoa izan zen. Etzen gutxiagorako. Euskal Herriko selekzioak Tundorfen Alemanian egin duen ikaragarrizko lanaren erakusgarria. Etzen domina bakarra izan gainera Alaitzena. Beko mailetan, 18 urte artekoetan, Izadi Arrospidek urrea lortu baitzuen eta Inge Goikotxeak eta Mane Xolaitzek berriz brontzea. Oendikan ez desinisten, banekin gaizkien ulain, sensazioa bazkenen entrenamendutako antzekoa inulako, baino irabaztea... 22 segalari aritu dira Euskal Herria ordezkatuz Tundorfen beste 7 nazioaren aurka. 4 dominarekin itzuliko dira etxera, harro eta pozik egindakoarekin.